proiektu bat aurkeztu genduen iraian, alde horretatikan, eta herriko bi ikastetxetan, egin genduen eskaintza herriko ikastetxe guztietan, baina Gaintzurin eta ikastolan sortu da momentuz abesbatza taldea, eta hemen dauzkagu holtzan, Gaintzurin eta ikastolan abesbatza lantzen ari dian ikasleak, gehi musika eskolako ikasle batzuk ere. Musika eskolak ere apostu indu, abesbatz, etorkizuneko abesbatz hau sortzeko asmoan, eta gaur da gure lehenengo agerraldi.